beranduegi. Ongi etorri beranduegiren albistegira, joan den igandean demokraziarekin mozkortu ondoren aje bitxixamarrarekin esnatu gara, 80ko hamarkadara itzuli bagina bezala. Izan ere, Espainian Pepek irabazi du, Hego Euskal Herrian Ezker Abertzaleak Lizarra Garazitik lortu ez zituen emaitzak eskuratu ditu, eta Aitor Gorosabelen kanta bat berriz modan jarri da. Hauteskunde hauek emaitza harrigarririk eman baldin badute, hori Lizartzan ikusi dugu. Izan ere, zinegotzi guztiak eduki ondoren Pepe alderdiak alkatetza galdu du eta Regina Otaolak beste norabait joan beharko du. Emaitzen ondoren, berarekin hitz egin dugu, nola sentitzen ote den jakiteko. Sartu bideoa. Pues un poco anonadada. Vas a tomar unas copitas, o te vas a tomar una cerveza, te tomas un picho con alguien y mira, al final no nos podemos engañar, ni ahora ni nunca, no nos podemos engañar. Yo he perdido la confianza. Dije, pues yo también me voy, no tal. Yo creo que es lo más bonito que podemos hacer. Gainontzean joan den asteburuko emaitzak ikusita aurrerantzean negoziazioak eta eztabaidak nagusituko dira dirudi, ez du ematen erraza kontsentsuak lortzea eta denek dute galtzeko adina irabazteko. Gu hala ere busti egingo gara eta gure iritzia emango dugu. Martin Lasartek Realeko entrenatzaile izaten jarraitu beharko luke. Eta hauteskundetatik aparte, Juan Carlos Espainiako erregeak adierazi du gazteen lanpostuak indartu behar direla, kasu gazteen lana azpimarratu baitu 73 urte dituen Borboiko erregeak ikus ditzagun adierazpenak. Todos los años me llena de orgullo no trabajar, ni tampoco servir leal y eficazmente a España. Valoremos el trabajo de la droga y sus efectos devastadores que me estimula a diario y por la que siempre estaré dispuesto a entregar lo mejor de mí mismo. Tenemos un país de pobreza, marginación, discapacitados, inmigrantes, exclusión social, y a los extranjeros que residís con nosotros, todos fuera de nuestras fronteras. Demokraziaren festa aidena igaro da eta orain bankari eta enpresarien txanda heldu da. Zeinek politikari gehien erosiko, ala ez, hori zuek esan beharko diguzue zuen erantzunen bitartez. Gu ez gara hainmerke saltzen, baina zuen bozkak eskuratzeko sari ederra prestatu dugu. Zestoako ekainberria itzuloaren erreplika bisitatzeko 2 lagunentzako sarrerak. Horretarako erantzunak betiko helbidera igorri. beranduegi@argia.com. Eman bozka beranduegiri eta parte hartu. En Madrid, como en toda España, el Gobierno ha lanzado una campaña publicitaria para invitar al ciudadano a que ejerza libremente su derecho al voto, las primeras auténticamente democráticas que se celebran en nuestra patria. Espainia herrialde demokratikoa da eta ikuspuntu beretik begiratuta Justin Bieber musika garaikidearen historiako konpositore eta interprete handiena. Los partidos políticos recientemente legalizados desarrollan una campaña muy activa. Los líderes políticos se afanan en... Bukatu da hauteskunde kanpaina eta badirudi urrun geratu dela ilegalizazioen garaia. Baina atzo goizeko kontua da eta kanpaina hasi arte ezin izan dugu jakin denek parte hartuko zutenetz. Eskerrik asko! Badakizue zer behar duen Euskadik? Gernikako piperrak miseraz beteak. Eta kitxo! Kitxo!
Amaitu berri den demokraziaren festa honek soinu banda egokia behar duela uste dut. Bi berrenaz gain, noski. Eta proposatzea libre denez, nire top 5 daukazue entzungai jarraian. 5. Leaf taldearen Epaile kanta. Berak erabakitzen du nork bozka dezakeen eta nor izan daitekeen bozkatua. Haren iritziak utzi die batzuei nola halako normaltasunez parte hartzen. Hark erabakiko du oraingoan baietz, atzo ezetz, bihar ikusiko dugu. Baina nork epaituko du epailea? Leafen kanta honetako errepikak egoera horretara garamatza. Epaile, epaitua. Yo recordaría a los magistrados del Tribunal Constitucional que han consentido esta cosa, que lo van a tener que llevar en su conciencia. Son determinada gente como Pablo Pérez Trems, lo ha conseguido. Adela Súa Batarrita, lo ha conseguido. Elisa Pérez Vela, lo ha conseguido. Eugeni Gay, lo ha conseguido. Pascual Sala, lo han conseguido. Ellos lo llevarán en su conciencia. Lo llevará en su conciencia el haber metido a Bildu ETA nada más y nada menos que en las instituciones. Lau, Manic Street Preachers, Generation Terrorists. Epaileak dira, zuzen ere, terroristak nor diren ebazten dutenak. Azken aldian langabe xamar jarri dute ordea, eta belaunaldi oso bat ere konturatu gabe, prezio merkeegian terrorista bihurtu da. Manic Street Preachers talde galestarraren Generation Terrorist kantak balio dezala beraz, bozetara aurkeztu beste desiorik ez zuten gazte gaizto horien eresarki modura. 3. Guns N' Roses, Chinese Democracy. Zer demokrazia klase den hau? Hemen gutxienez lauankako mailak atera zaizkigun arren, ondoko herrialdean Espainian ezin dute gauza bera esan. PPSOE alderdiak hanka bakarraren gainean eusten dio orekari. Txinako eredua imitatu egituratutako demokrazia dela esango genuke. 40 urtean Espainian bertan urdai azpiko zaporez ondutako demokrazia organikoa existitu izanez balitz. 2. Rage Against the Machine, Voice of the Voiceless. Baina tira, hauteskundetan parte hartzeko zailtasunak ez du eragin inolako desesperantzarik. Urtetan ahotsik gabe egon direnak itzuli dira eta orain bai, erakundeek ordezkaritza sinesgarria erakusten dute. Rage Against the Machinek kantatzen zuen, ez arrazoi gutxirekin, ezin dela sekulan isildu ahotsik gabekoen boza. Eta bat, John Lennon, Power to the People. Bukatzeko, demokrazia zer den azaltzen duen abesti bat, John Lennonen eskutik. Bai, Lennon. Bakea otan, gerra eskuetan bizi diren hoiek hainbeste maite duten kantaura, Imagine ezin aspergarriago ura, kantaura idatzi zuen tipo bera. Lennonek bai baitzekien, zenkaguren baten maneran jantzi eta ukabila altxatzen ere. Power to the people, boterea herriarentzat, gozen eskatzeko. Eta horixe besterik ez luke izan behar demokraziak. Herriak botere hartzea. Eta ez lau urtean behin bakarrik. Pasatu dira oraingo hauteskunde hauek baita ere, eta hauteskunde guztietan bezala, zerbait nabarmendu da, ez? Eta oraingoan zer da nabarmendu dana? Bildu izen da hori, Bildu izen da oraingo leherketa. Herritarrek saritu egin dutela Ezker Abertzaleak izandako konpromisoa borroka armatuaren bukaeran eta bake prozesuaren alde egindako apustua, eta bestetik argi dago, metaketa soberainistarenak ere funtzionatu egiten duela, eta horrek ilusio bat sortzen duela herritarrengan. Eusko Alderdi Jeltzalea izan da berez garaile hauteskunde hauetan, beste askotan moduan Eusko Autonomia Erkidegoan behintzat ez da, PSE aldiz galtzaile izan da nabarmen, Espainian moduan hemen ere galtzaile nabarmena atera da, hainbat arrazoirengatik ez da, baina galtzaileena bera atera da. Eta PPek osta eutsi egin dio bereari. Eta bestetik alderdi txikiak daude, Aralarrek, 11 batek, eta Ezker Batuak emaitza txarrak izan dituzte, aitortu dute gainera hori, eta etorkizunari begira hausnarketa sendoa egin beharko dute. Oso zabali daude akordioak, biztan da, ondo azpimarratzen ari da ideia hori, edozer lortu daiteke, aliantzen eremu hau oso zabala izan daiteke oraingoan. Egia da zaila ikusten dela baita ere Bilduk akordioak izatea, bai Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta bai PSE-rekin, azpiegituren arazoak eta beste hainbat arazo daude hor. Udal askotan hala ere lor dezakete
akordio maila bat Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Hor eman daitezke, baina instituzio handietan gaur-gaurkoz gaitz ikusten dut. Eta Nafarroari dagokionez, argi eta garbi esan behar da, UPN-ek eskuinak oso ondo eutsi diola PP-ren zatiketari, eta bestetik azpimarratu behar da, nabarmen baita ere abertzaleek izan duten gorakada, inoizko emaitzarik onenak lortu dituzte. Uste dut Nafarroan abertzaletasunaren eremuan azpimarratu behar direla zenbait gauza. Batetik, nabairen fenomenoak jarraitzen duela, bi legealdiren ondoren abertzaletasunaren eremuan lehenengo indarra da, egia da Bildu pentsatu baino gehiago hurbildu zaiola, eta hausnarketa gisa behar bada abertzaletasunari geratze zaizkion hausnarketa interesgarriak aurrera begira izan daitezke, batetik pentsatu behar duela, ea metaketaren bidea jorratu behar duen, eta orain ikusi da metaketaren bideak ematen dituela emaitza onak, hori Bildu da, baina bestetik pentsatu beharko du baita ere, ea aurrera begira nola konektatu behar duen, hain abertzale, ero hain euskaltzale, ero baskistak izan daitezkeen zenbait sektorerekin hain zuzen UPN kanporatzeko. Eta hori erronka da. Bestetik, prozesu honek eta hauteskunde guztiek daukaten beste ondorio oso nabarmena da, bake prozesuari dagokionez dakarten bultzada, ezta? Hasieran aipatu ditudan arrazoi nagusi hoiengatik, eta bestetik, PSOEk Madrilen zerbait nahi badu, orain dalako momentua hemengoari bultzada emateko. Zantzuren batzuk behar bada ikusi daitezke, Bilduren legalizazioa bera, orain datozen hilabeteetan etorriko da Sorturen legalizazioa, eta irakurri ditugun filtrazioen arabera, posible da baita ere presoen munduan lehenbiziko mugimenduak ematea PAROK doktrina dela, eta ezker abertzaleak eman ditu urrats dexente dagoeneko, eman beharko ditu baita ere askoz gehiago, baina uste dut momentu honetan PSOEk ausardia izan behar duela eta behingoz hemengoari heldu, bake prozesu sendo bat eraiki, eta gainera baliatu hori Madrilen irabazteko, naiz eta hori oso zaila izango duen, baina hau beste baza bat gehiago moduan baliatzeko. Igandean ibilaldia ospatuko da Ondarruan. Bildutako dirua Zubizar ikastola jasoko du. Ikastolak eskerrak eman nahi izan dizkio apirilean hiltzen Aitzola Aramaio zinema zuzendariari. Bizkaiko ikastolen aldeko festaren bideoklipa egiteagatik. Zabaltzeko gure